inor ez dago lehengo toki berean, posizioak hartuz goaz denok. Kamuflajearen garaietara egokitutako haragi jale hutsak gara, moralista desnaturalizatuak. Baina pozik hartzen ditut egun berriaren lehen eguzki printzak, azken finean bizi naizenaren seinale dira. Megarraren antagonismoa naiz, konpleju denen areriota, etorkizuneko gizaseme perfektua. Ta orain gauero ibilitzen naiz, bide ilun eta desolatuetan, inongo beldurrizpirik gabe. Lanarekiko atxikimendu falta ikaragarri handitzen